Kaixo, nere supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete. Bagoaz berriz ere hemen gure emozioen etapa desberdinak azaltzea. Atzo, 8tik 12ra aipatu nitun eta gaur tokatzen da 5tik 7ra. Beraien beharra da pixka bat, jakin mundua pixkatu lertzen hasten dira eta jakin nahi dute bertakoak direla, bai nun dagoen bere tokia. Bale, orduan, beraien empatia gaitasuna handitzen doa, baina oraindik gutxi, bai? Elkar banatzeko gutxi, prest daude, baina gutxi, bai? Pixkanaka, pazientzia. Barruan, hasten dira ja, arauak integratzen. Beti ziur sentitzen badira, orduan guk eman behar diegu ziurtasun hori. Galdera, bizitzari buruzko galderak egiten hasten dira, potenteak edo beldur berriak izan daitezke eriotzarenak, eta abar. Hor tokatzen da, hitzeitea, ongi dagoela beti. Orduan, ze behar emozionala dituzte alde batetik, aktiboki entzutea, elkarrizketa bidez, gai dira eta arauak sinpleak eta errazak, bai? Emozionalki lagundu, bai, beraien beldurrekin eta noski burlari gabe, bai, oraindikan noski, ironia eta hortxe ez dute harrapatzen oraindik, Gero, errefortzu positiboa eta laguntzea, orientazio pixkat eman argia eta sinplea esan bezala, bale? Bueno, gustatua zaizu, jarraitu ezakegu ere, 30ean, eguerdiko ordu batetan, doako tailerra dut online, eta holako gauzak hitz egiteko gogoz. Edo nahiago duzu erraminta gabe utzi seme alaba? Venga, 30ean itxarongo zaitu.